nik uste eta aztu Jendea, orokorren gizarte ja Zertzan, ze izentzen behin erabezalue. Edo behin erabezalue ikuste gula gaur oso urruti. Egi da gaur hongon erabiek, ja etorri dila beste zaugarri batzukin, baino empatizatzeko eta zailtasunek dazkeu gaur hongon erabikin. Eta hori generaziotan pasatzen jungoa etengabe. Gaur hongon erabike, urrengo datu zen erabike, joeridan erabezalue ulertzea. E, izen umie, zero bost. E, izen gura dinekue, bera dinekue, e, danak dazkela da gauz negatibuk eta gauz pozitibuek, ordunez ez da, enitzen en hori nera bat izango, jo, neire hori etziten guztako eta mar urteko bat izeti, nahi anaizut, jo, ez dakit... <laughs> Una trentañera. Jo, ez dakit nola eee! gu galdetzen diegunean zer modu zaudete, ezate digute, jo, lehenak zeate, kurtxo osoan zehar, hau galdetu digutenak. Lehenak zeate. Eta haigana ikusten da er oso desberdine dela, nera hasieran dauden, nera bien sentipentsaerak oso desberdine dila, eta eldu hauenak e, bestelako dila. Adibidez, gaztenak ikuste ditugu, e, moitu daudela, bueno, berez badagara, e bat betara askoz, moitu dut Baina, hoxen, ba, eldu nahien, eltzen nahi dira, oza, biziei eltzen saiatzen bezala. Badaketa onerazken dantza dela, onerazken bertsoa dela, onerazken, ez? Ez hau de zai, ez? Gero, ge, gerokoaren itxaropenetan, ez ez? Hau da, orduan orain iken dut edo ukatzen daukera. Eta ez, alde hortatikan, ez, karpe mori ere, ez, ikusten da. Osea, pentatzen jartu ez da eta ez atezu... Ez, ez ditu eraberriek asmau, baina Leheno igual hainbeste ibiltze etxin erak ibiltzei dugu oin jendikin relazionatzeko Nik uste oin papel importanti hartu duela sarezo sozialak Zare oso bueno. oh, importanti dira Ze, buah, askoz zailoa horien jendikin arremantzita, ba, libazita dana. Claro, Leno, imaginago, igual, joergo batetatzen zinen taberron ez dakizu ema pertsona handik etorri, haren lagune, haren beste zea hori da. Eta jende diferentikin juntatzen batzen jute ziren, jode, ba, jendikin relazio bat izan duen, eta… Hor atzute ben eta eh, gondu zen terraza irekia zegoen, ino barrenak ez, eta… Eh, claro, Azkenean, ateriziren gaztik, eta gondu ziren orduk horrela. Ta, nik gazte bat zirek, ze, ze zaila ligatzeko dut, pues jendik egiten eh? du, jendik egiten du, eta bai, eta bai, pues, komunera bidia, barra naskatzen abertzi, ez da, ze, azkerin gazteik zirrikitu arrautuko du, ez? Eh? Mino, zirrikituk dire, lehen zirrikitu ziren, eta bain zirrikituago, eh? dut pixko bat, zail, eta zailtasuna zikunak lehen, orain zailago. Eta, bueno, haiz, gazteik dire, gazteik arrautu behar du bere bidia, ere. Mio, gehiago kezkatzen dira, horrara hietzen ez den gazte horiek, ez? Eh? zer nahi zu bai, horra dago perfil bat, Bino, ez denak. Bueno, ez non daude, ze iken ari dire. Karo, e, gaztelekura etortzen nerabie, kolokorrien dien nerabe batzuk gizartea irikita daudunak momentu honetan. Karo, ulertu lehik da dilan nerabe batzuk, ba, bueno, egitura egon korretatik datu zenak, beste kasu batutan ez hain beste, eta igual datuz launtza bila, baina, ez itzaile bezala egia sentitzen ardura handi bat, ez datu zen, eta e, adierazte ez dien nerabe hoien gana egisteko. Karo, haien relatuk ere entzun berko genituzke, nola guk haidin izeten. Zein da bertso eskolaralduen aldu den gazte bat? Edo, zein da, ez, eh, erraizu, pues normalin bere beharri zan, oinarrizkoak aseak ditun bat, eta gainera poesia etxeko hastia duna, erraizu, ez Ez da, da gutxi, Erra, ez du bertze deus eragiten diona hori ez egitea, ez, hori normalin, ez, familia egonko, rikasketa eta nona, den, o, o perfil bat, eta hori dutzen zei dela sozializatzen den perfila, ez? Zergaitik nire semeak edo alabak ari zaigu eskatzen konfinamendu egoeran bueltatzea adibidez. Edoan oso komodo zegoela, oso gustora zegoela. Ta hala da. Hau da, konfinamendu egoeran ez ondo egotea, ez lasa egotea baita ere izan daiteke eskagarri hau da, joe ba, bi hilabete, iru labete izan dira, eta jo, ezin egon horrek eskatzen gaitu. Baina ezke horrein beste aldea higia horkitzen, eta zenbait ikasle ar ari zaizki guzaten, jo, bani konfinamentu egoerara, bueltatuko nintzateke. Nik uste, eman dio laukeria guztionek, ba, egon aurretik enbaldi em, utxune emozional batzuek, ba, egon, ba, egual, joera batzuk areagotzea, adibidez, ba, elikadurikin arazuek, edo, edo ba ba, fobiak edo tra, bausen, eh, tokak garatzea baita ere. Eh? Eta nola baita baita eh, e, ba, maskarin eh, ekarri du iskutatze bat eta gaur egun maskari kendutako nerabe asko komentatzen be, ez? Arpegi lotzie sentitze dela. Arpegi erakusteko lotzie. Jo, hasieran bai, esatezu, maskari bai atxorra da. Eta oin bai dakitela, hain bez, maskari ikentzeko, bildurrez, baina ez dakit, ja. Bai, begira da, bezala. Horia, horia, oza, maskari ikentzezu zaiteko eta jendik igual, bizien ikusi ez ala dana behira, o, ez da, eta dana presio ezela zentzitetu, hartu, maskari ikentzik batek grazia hondik ez diten. Estaltzeak zeek hartzen du, gehiago estaltzea. Eta harremanak inpertsonalagoak izatea. Eta nik sentitzen dudana ja ez dut izango, Eta ja, da, momentu guztian da, ni, ni, barnera. Dena da, barnera, barnera. E, ez zait, askoz kontrolago gaudela eskolan, eh? O sea, gure biztiko esparru danetan. E, ikastolan hori ba, ordu daude. E, Orduan ordu ordonta, oh, honetan, oemene hon berdezu. Gumon honetan jun eskolako ere mu honetan ibili bertzea. Pat, jolaz demora garaien, hemen hon bertzea eta hau in berdezu. E, Biltzea kordun ez jartze eskigue. Nik uste dut e, ordu tegiaren muga, zeraren mugak eta gazteen ekarriko dula ondorioak, ez? Goiz da balorazio kitxeko, orain e, prozesuan gaude. Ez, honek zer ekarriko duen, ekarriko duela zerbait, fijo. Ez, es, minoz, nire itezkatzen nagoena zer torri den betiko, gelditzeko, eta zer izango den lehen bezala, ez? Uztakit, zurrun hortan ere bai, lehen obia zen, edo lehen, lehen, lehen horrek ere badu, ez, bere, ez, karga emozional negatiboa, ez? Uztet, askoan gala, en el punto de mira, eh, adiez, bai, municipalan alde nik ikusi ditutela jarrera batzuk, e, eh, ez zaizkiten ondo gusta, osea asko gustau, ze geudela igual kalin ta bai igual ez ginen oso ondore errespetatzen un aurrien, baina igual zeuden ondun heldu batzuk igual aite Osea gaztiei jodi joela gello helduei baino. Naiz ta ondun eon. Gizartiek, osea guztiz helduen ikuspegitiken funtzionatzen zula. Orduan erabien iritzile, parte hartzie, ez dila inungo momentutan kontun hartzen, eta nolabait, nerabe batek zerbait ite unien, askoz gehiago kriminalizatzala heldu batek gauza iguala ingo balu baino. Nerabi ez eizbaldi modu eskaintzen zerbait, behaiek leku bat eukide zaben, eta behaien motivaziuk asetuta hon daitezen, edo bintzat leku bat pentsatzeko eta amesteko, zer nahi deben benetan, behaien etorkizunekin nin, nik uste joera natural bati jarraitzi jo bela, eta bueno, gero etzaizki gustatzen emaitzek, ez helduen begiradatiken en oso kritiko gartze da, esken erabe hauek, parrandi itikin bestik ez dut pentsatzen, ja, baina gizartien emaitz bat gehiago dira baita ere. Ez jo, beste tarte hortan, en, akademiko gizte izin bat ordu ite zen, gero partikularra joan berdie, en, kiroletan onenak izen berdie, kompetiuen berdebe, eta kompetiu zentzu askotan, Eta, klaro, ba, bueno, ba, azkenien sistemiak behak, ba, emateitu neurri baten, ba, hori bilatzea, eta ebazio hori, ba, kalien, en, parrandatan, eta, klaro, ba, gero molesta ite beha. Guzen zu la, oza, ez gaudela den guztien pentsatzen, festa, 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 klar. Fest, azkenien, ba, kebela gut kriteri joatzu, da, jaz, gala, umik, ja, ez gaila humik, ja, kebela pentsatzen, gure iritziek hartzen, zein, zez, da, azkenien, ba, hor bada hola zozeiteko baku gaintasune baino, azkenin ez da laiteen ba... Karo, nik uste gure hau eta gutxila dituta bezala daula ez? E, igual ez gehala hain kapazak beste batzuk zelako iritzi batzuk hartzeko, o, oza, geure iritzi jokitzeko, erabaki batzuk hartzeko, baino... Baina nik uste hori baita ere behaiek esate guenare ba, lataz kontan infantilizta egitea Ba, zuek gure hau eta ez dela Eta gu bat aurten eskolatiken aigea, bat talde bat bildu eta hortako lanien ba, geure hitze entzun daien geuk en, hitz eta erabaki almen gehi eukidez dagoen ezkuntzan, baina horire hortako ere arazuk eukiditeu guk ikastolan partetiken, ze ez ziren usten biltzen, ezin zarako jendeko buruat bat e, ze hau bildu hor dutegien aldetiken. Nik uste iniziatibie, ba hola, baino, zailtasuna esko jartze eskibola, honen aurrien, ba, dakeuna baino, askoz hitz gehi eukiorko nukela irutzezat. Galdetu behar zaie, ze behar dituzue? Oza, ze proposatzen dezue? egin behar dugu ezta, Ba, egin behar den hori zuentzat, ahalik eta erosoen, ahalik eta zer egingo deu. Eta hor bai ateago ziala proposamenak. Eta alde horretan, herrietan gaztelekuak kriston lan egiten nahi dia. Zer gaztelekuak, gazte ezitzaileak eta aidea jarraipena egiten. Eta hori asko haidea eskertzen. Aidea jarraipen bat egiten, aidea galdetzen asko, aidea begirada bat jartzen beraiengan. Adin Adintalde bako itzei bere oztopuk da azke eta bere gauz honako zela azke orduan ez Nera ez da, da? bai dala, hor die garaibat ba, ba, gauze berriak probatzeko, ba, ondo pasatzeko, bizitzeko eta alde hortatiken bai, oso orta... mugauta gaudu eta egia da asko izturra gaitu lagu. asko. Badagoela beste perfil bat nera biezta parte asko zegoera gordeina bai. goi bizitzen nahi ala eta bai. askotan ez diana akordatzen behar eta ze egia ba, gure baino, imaginau, en, zalien bizidan pertsona bat, zalien zeite, edo koronavirusen ondorioz lana galdu eta etxi ere galdu yeah. Nik uste eta askotan behaien balore honak ez dila kontutan hartzen zeban nerabezaruekiko hainbeste enbeste mito eta estereotipo dazke da hau, aztu ite gala nera balore batzutan ez hilek diela eta nera printzipio batzu da bola, eta balore etiko batzuek eta, eta kritikoek kapazitate handi bat dauke Bakarriken igual behien hitzez bat entzuten, ba, geratze gala pixkat, dira zaron perfil kaotiko eta batutan dekadente batekin, ez horren gantxauta zari sozialeta eta... Eta bidea ederra izatea duzu ustezko ziurtasuna Begietan ez da